Goatzen ez guztu boso bat urtean euskera hola. Honea atorri nintzen pelotan ibiltzea, jikien nintzen da. Amak ematen zituen goran pianoko klasek. Eta pelotan nebiela hemengo entrebanea salton zabala hemen zebien. Da atxei komentatu zion, haber hasi negan lunbeakin, boso bat urtekin hola. Eta hor dutxe, hasi nintzen da hor duzkioz, guain arte, hola xe. Txikitatik ikusi izan dezena etxen ere bi osabak remontistak ziren. Eta beti frontoietan da ibiltzen nintzen da nik uste ogolen emane bai, pelota guztoko ganun. Gero beste kirol batzuk bai, futbolare gustatzen zitaite, baina gehien bat pelota. Gaina goran etxe ondon frontoi bat neuken. Da, aspertutan egon ero beti frontoia juten nintzen da, antxe. Beti lehenengo gauze iteko neukena frontoia jutea zan da, oso guztua txikitatik. Frontoia juten nintzenen, zutaldeko paretene bai, ibiltzen nintzen, pelotan. Guain igual pelota askoan jende gutxixoko da, baina orduan asko ginen, da laun artean betire guztuago. Oso gustatu hartze ginen. 5 urtekin, goatzen naiz, nire lehenengo partidu 5 urtean itola jogatu nula Andoainen. Laun batekin egoitzekin, 3 urte zarrago gane baino, eta zarrago kontra, eta egurri hartu genuen, baina hoi beti buru nokikota. Hamabi urtekin Tolosa junditzen ikasten hastea, debatxe ikastea Laskoraina junditzen, da hori ja kirol bat beste aukeratu behar nun, zein bikin ezin zan da eskolare ez. Da, futbola utzi nun da pelotan segi, da oain arte, oso ondo guztua. Alde hortatik netzako aberazgarri izan da oso, ze laun asko ditut pelotan, eta ez dakit, gero are bai, frontoien aparte ere, irutu zait asko balio izan du lan ere bizin pelotak, laun asko ditutela horrekin da, alde hona besteik ez netzako. 14 urten euskela goatzen naiz, saltone deitu ziten, errandoneak esan ziola behakin entrenatzen hasteko bezala, eta hostia, kiston ilusioa entziten. Olako notizio bat jasotezunen, sinistatu ezer ez tezula behar, baina jode, zure burui esate jozu, aukera hori hor da hola, zurugan fijatu balin bai ez ozengatik gala ez, eta ez dakit ilusioa hondikin hartzezu, eta lehen baina guandik gogo gehiokin. Da, kasi zure amets bat bezala bihurtzea, eta horren bide. Beti ikustezu zoze, mejoratzeko daula, eta nire ustez zuzean egin baino ez tezu gehiago behar, ez dakit beti aldezun gehiena mejoratzeko balin bakozu saiatu inberazu hortan da, konformatu ezerekin ez. Eta nik nire burui partidutan garbi ikustezkiot gauz batzuk, onak ebai, baina txarrak ebai, mejoratu behar dienak, eta hortan saiatzen ez. Irutu zait, atrebe joan naizela, nahiko, eta gustatzen zait gehien bat aurren tanto bukatzea, eta hola gehien bat, ez da dit, nahi irutu zait aurrelari batek pareja eta inbeuna atzelari dominatu eta aurrelari bukatu dela, eta hortan saiatzen ez gehien bat, atrebe joan ez nahiko, eta atakea gehien bat. Momentu txarra dudioa egoatzen naiz, infati nitzela 13 urte izango nien, goatzen naiz. Pelota ilusio gabe goatzen naiz, nire adineko eta urte zarrago guztik kiston estiroia jozuen. Dena zien baino asko zaundigok. Eta goatzen naiz behin errenteria junitzen jolastea partidu bat, da sakez 3 falta initun, eta neharrez partidun. Eta etxea biden goatzen naiz, atxegi esaten niola, nik pelotan segin nahi banun gogokin nio nahi nula, eta emitzen ondo pasatzen nahi. Atxegi goatzen naiz santzitela, egoteko lasai, batzuk lehenago aztaiela eta beste behan du xego eta soitzeko hortan. Eta bai ez, goatzen naiz ordun galdu genuen 18-6 hola. Eta handik urte betea pixkat hasi ginen da kontrarioa ibe guk irabazi genien. Eta kiston poza hartzen nun. Baina hoi momentu hoi, 13 bat urtekin kiston gezki pasen nun. Da hona, goatzen naiz salto handiotea kadetetatik juvenik eta goatzen naiz kadetean nitzela jolastu nun Bergaran promesatan binakakoa, Bergarako txapelketa, Zarragotan. Junitzen partidua eta kontrario Zarragot, enun uste irabaziko nunik, eta txapelketa hori irabazi genuen, da goatzen naiz nire buruntzako konfirmatzeko bezala oso ona izan zela, eta horrek asko indartu zuten. Ekaitz Sararegi herrikoa, garbi irutu zait, ez da hauke hainbeste podere Irujo Taimar bezalakoa, baina pelota rematatzen da oso ona dela, hoben nik profesionaletan onenetariko dela rematatzen da ikasteko referente bat bezala, ekaitz. Ilusioa igual bai, ilusioa notatzezu, gehien bat kuadrigiko kindare bai. Partidu guztiak hasi launek kiston pile jutik eta asko eskertzeiet, eta bakit, beak ilusioa gok gala herrin beste pelotari bat ateatzeko ez, baina presioa ez, jendeak animatu dizu eta ikustea badaula ilusio hortako, nik gauzun bezala hartzen da gogokin.